Eguerdion, Hamaika telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Iruñeko Labrit pilotalekutik, Ados pilotaren Sanferminetako 3. jaialdia izango da gaurkoa, 2. Iruñean, atzo lesakan ere izan ginen binakako txapelketako finalerdiarekin, eta gaur Iruñean, aurreko igande eguerdian bezala, binakako txapelketaren finalarekin hemen gara. Lehen da bizi atariko binakako partida bat ikusiko dugu, eta bertan finalean sartu ez diren pilotari bi eta txapelketan parte hartzerik izan ez duten beste bi ikusiko ditugu elkarrekin bikotea osatzen. Jera Agirre Iturriaga eta Narua Agirre batetik, eta Natale Aranburu eta Amaia Arrastia bestetik. Jera Iturriaga atzo izan zen lesakako finalerdian, eta berez bigarren partidan egon nahiko zukeen, baina garaipenik Olatz Goizte Larramendik eta biek garaipenik lortzerik izan ez zutela, eta lehen da bizteko partidan ari beharko du. Narua Agirre Estatu Batuetan ibili da, pilota irakasle eta pilotari, eta bi asterako etorri da, berriz ere hilaren bukaerarako aida jora joan beharko baitu, eta Atalearen buruk gaur du berragarpeneko partida 3 aste eskas lesionatuta eman ostean. Horreko ostean aipatu ziguten zein izan ziteken kombinazioa, eta Nataleri berari galdetu zioten jokatzerik gura zuen, eta Lazkaotarrak bai ez esan, eta hemen da Amaia Arrastia final laurdenetan txapelketaz kanpo geratu denarekin batera atariko partida jokatzeko prest, eta hemen dira Goxo Txarangako kideak, eta eurek alaituko dizkigute etenaldiko denbora tarteak, eta badoaz lau pilotariak jendaurreko aurkezpena egitera, eta geuk mikrofono hartu eta banaka aurkeztu egingo ditugu lehen partidan hariko diren lau pilotariak eta epaile nagusia. Egunon, bertara Labrit pilotalekura etorri zareten guztioi, eta ondo etorri Ados pilotaren San Fermin torneoaren binakako finala hartuko duen jaialdira. Lehen da bizi partida osagarri bat ere izango da, eta ezertan hasi aurretik lau pilotariak eta epaile aurkeztuko dizkizuet. Gorriz hariko dira Jera Agirre Iturriaga eta Naroa Agirre, eta urdinez berriz Natale Aranburuk eta Amaia Arrastiak jardungo dute. Epaile lanetan Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Etxartek jardungo du, eta partida hau 18 tantora jokatuko da. Zorte on bi bikotei, eta honenak irabaztezala. Lanerako prest dira bi bikoteak, txapak kolore urdina agertu du, eta beraz Natale Aranburuk eman dio partidari hasiera. Martxan da eguneko lehen da bizikoa, binakakoaren atarikoa, eta Natale berari da aurrean lehen da biziko pilotaka dauetan jokoan hasten. Aroak atzera, Amaiak ezker hormara gaizto, luze Natalek txokoan barrena, eta ongi jaso. Aroak atzera, Amaia Arrastiak, eta Naroak frondizartiko pilota. Aranburu sartuko da zabalean jokaldia, benetan ederra, hobeto egiterik etzegoen, txabaren gainean izan da doi, eta erabat ez ustean harrapatu du jokaldi horrek Jera Iturriaga abiatu berez egin, benetan bikaina izan da, ikusi ahal izan duzuen moduan. Bat eta huts beraz, Aranburu eta Arrastia aurretik. Eta hortxe ikusi dugu, Jerak penga esan diola Naroari, oraindik partida asko geratzen da, eta hemen hasierako tanto hauetan Naroarentzat bereziki garrantzitsua izango da pilotalekura egokitzea. Haren aitarekin Eduardo Agirrerekin izan gara zuzenean sartu horretik, eta esan digu behar bada hasieran eta geixiago kostako zitzaiola. Boralditxoa pasadu Estatu Batuetan, eta handik ona etortzean zenbait ohitura aldatu behar izan ditu, eta tartean pilotalekura ohitu ere egin beharko du, baina hartuko dio tamaina konturatzerako Labrit pilotalekuari, eta bigarren tanto honetan pilota jaisten egin du da Amaia Arrastia, baina behar baino gehiagitxo jaitsi du. Harik eta pilota txapazpira joan zaion arte, bana beraz, markagailuan Jera Agirre Iturriagaren izango da lehen partidako 3. tantoari hasiera emango dion pilotaka da. Adator Leitzarra
Sake ateratzera, Leitzarrak berak ere ikusi beharko dugu zer nola erantzuten duen. Atzo Lesakan finalerdi gogorra jokatu baitzuten, atzetik izan ziren partida guztian zehar, eta azkenerako aurkariei zertxo bait hurbildu bazitzaizkien ere. Olatz, Ruiz de Larramendik eta biek ez zuten izan garaipena lortzeko abagunerik, eta atzoko beroarekin ez dakit gaur nola etorriko zen, baina gustura etorri dela esan digu. Ark nahiago zukeen seguruenik bigarren partidan jokatu lehen da bizikoan barik, baina hala egokitu zaio, eta lehen partidan ere atzo lanak fisikoki egoki bukatu zituela, eta jokatzeko beldurri gabeakin dio partidari, eta bigarren tantoa Natalek amaitu nahi izan du txokoko jokaldi batekin, baina pilota xapapera joan zaio, eta entzuten asizarete dagoeneko Bortxo Karrankako lagunak ditugula hemen batzotik kanporako denbora tarteak eta etenaldiak alaitzen, eta euren musika hotxak pilotuko du jaialdia bukatu arteko eguerdi partea. Eta pilotan egin beharra den legez, tanto hastearekin batera geratu dute musika Karrankako kideek, eta Jera Iturriagak eman dio hasiera ondorengo tantoari, berari da aurrean jokoan hasten, txokoan dejaba Arroxamarra atera zaio, Ormabikoarekin erantzun dio jokaldi horri Aranburuk, ezkerrera ongi bildu Iturriagak, berriz ere txokora Lazkaotarrak, eta aukera garbia orain beretzat. Ezkartzear bikaina bere burua lurrera botata eroan Iturriagak, Lazkaotarrak atzera, airez sartu da defentsa lanetan Naro Agirre, txokoan bertan utzi du, eta gero Naroak frontisardiko atzera indarrandian kasi gorputzera etorri zaiona Amaia Arrastiari, oraingoan Arellano arrakatzeratu du, atzera Iturriagak berak ere pilotakada bat lagunari Naro Agirreri kendu, eta zertxo bai lagundu guran, eta gero ederki zabaldu du txokotik kantxaren erdi aldera, eta hanketa betorri zaio pilota Nataleri, eta honek ez izan du pilota ganora zeraman, pirueta batera, zitan da zauratik dira Iturriaga eta Agirre. Berriz ere beste pieza bat Xarangak, eta lanerako sakera dator Iturriaga. Sake geiztoa, Amaia Arrastiak ezkerrumatik ateratzerik izan ez duena Ozoia zerion sake horri, eta azkenerako erantzunik gabe geratu da izan da Jerak egin duen bigarren tantoa. Sake ez egindako lehen da bizikoa, bigarrena berriz irekita lortu du txokotik kantxaren erdi aldera, eta beste bat ere badu txokotik zabalera irekitako ezkertzear dotore baten bidez erdietxia. Aranburu zabaletik bildu atzera Naro Agirrek, askorik arratu gabe, eta gero area gorratu eta atzeratu Arrastiak berak. Ezkerrunon bazartu du pilotaka da horren erantzuna Naroak, ongi atzera du bertatik Amaia Arrastiak, eta pilotaka da horrek Jera bere tokitik atzerarazteko ere balio izan du, baina harin etorri da gero atze aldexetik aurre aldera, laugarren kuadrotik bi bitar dira, eta beraz arriskurik ez aurrean Natalerentzat jokaldirik egin nahiko balu. Zabalean jokaldia Jerak, korrika joan da Nataleren jokaldiari erantzutera, eta pausoa behar bezala zolan finkatu ezinik aldez edo moldez tira dio kolpea, eta jokaldia alegina gutxigatik izan bada ere Xaparekin
nahasirik geratu da, eta hortaz Txapaotxak bigarren tantoa eman die Natale Aranbururi eta Amaia Arrastiari 2-4. Sake gaiztoa Natalek, Naroak ongi eraman duena, eta gero berriz ere kantxaren erdialdera, baina zabal alderantzko joerarekin jodu pilota Arrastiak, ezker hormara ekarri du berriz ere Naroak Amaiak zabaleratutako pilotaka da horri eman dion erantzunaren ostean pilota Natalek, eta ezker hormatik ateratzerik ez du izan Naro Agirrek 3-4, eta berriz ere batozkie gainera Gipuzkoarra eta Nafarra, Iturriaga eta Agirrari inoiz ez dute tanto alde nabarmenik izan. 3-4 ditugu markagailuan, eta ez launa, markagailuan bada goraberaren bat. Aurrez bi tantoren aldea eman diete Aranbururi eta Arrastiari, orain launa jarri dute, baina kontuak oker dira. 3-4 doaz markagailuan, eta epailea bera ohartu da orain, hartu du mandoa eta beheko markagailua zuzendu du. Pantaila nagusiaren oraindik ez, oraintxe zuzendu dute bigarren markagailua ere, eta gora behera konpondurik badator sakera Natale Aranburu Lazkaotarra. Ate du sakea, luze-luze. Seitik Agirrek eraman, berriz ere Natale sartuko da botez atzera. Agirrek ere atzera, luze-luze. Arrastiak ongi eutsi, eta orain era atzeratu da zertxe bait. Naroari lagundu guran. Naroak joko du. Erdi-erdiko pilota, askorik errotu gabea. Zabalera Amaiak, kantxaren erdialdetik txokora gaizto, ezkerparet handiarekin jerak. Amaiak jaso, berriz ere txokoan jokaldia jerak berak, eta ederki zabaldu du, ara iritsi eta jokaldi egiteko abagunea ikusirik Natale Aranburuk, eta tanto bikaina lortu du. Bejada arrotxoa izan da jerarena, horrek iristeko beta eman dio Nataleri, eta honek jokaldia aleginean etorri zaion aukera, ez du etorri zaion aukeran, ez du barkatu. Alakoak egiten badakigu, zizkit trebea dela Natale, eta horren berri eman digu, azken jokaldi honetan. Eta ala beste bi egitako ere baditu eta bestea adaz, eta dagoeneko ekarri diete urdinek horriei zabaldutako desabantaile. Orain ikusiko dugu 5-4 zein bikotek egiten duen, eta bietako zein dugun aurretik partidako bigarren berdintzearen ostean. Aurrez bana ere izan dira, lehen da biziko tantoa Aranburuk eta Arrastiak egin ostean bigarrena Iturriagak eta Agirrek lortu baitute, bigarren aldiz arterako tantoan launa berdindu dute Natalek lortutako jokaldi ezin hobe baten bitartez, eta orain jokoan den partidako 9. kintze honek erabakiko du aldetxoa ze bikoteri dagokion. Ezker hormara luze jarri du, ezker horman luze jarri du pilota Amaia Arrastiak, eta hor erantzuna txapapera joan zaio Naro Agirreri, beraz 5-4, markagailuan aurretik dira Natale eta Amaia, eta oraintxe dira bigarrenez partidan aurretik, lehendabiziko tantoa bat eta utxekoa ere eurena izan da, eta 5-4 emaitza dugularik markagailuan partidan bigarren aldiz hartu diete aurkariei aurrea markagailuan. Herriz ere ezker hormara Amaiak, lautik edarki atera du bertatik, eta pilotari altuera eman Nataleri aurrealdean sartzeko aukera kentzeko Naroak, eta gero beste bat dutxe egin du Amaiak baztertutako beste pilota zital baten erantzuna izango zena, baina azkenean pilotak aurrek ez du erantzunik izan. 6-4 ongi ari da pilota baztertzen Amaia Arrastia, badakigu oso atzelari segurua dela eta gutxi galtzen duela, orain arte pilota bakarra besterik ez du galdu, eta
azken tanto bietan asko harrotu du pilota, eta Nataleri ongi lagundu dio atzeko kuadroetan, eta partidan zehar bilakaera hori izango balu Arellanoarraren jokoak bikoteak aurrera egiteko modua izan lezake, behar bada hieraren baimenarekin. Atzo partidaren erdialdera arte lesakan askotan ari gara, partida horren erreferentziak ematen, baina behar bada lesako pilotalekuak eta Labritek bat ere zerikusirik ez badute ere erreferentzia moduan baliagarri dakizkiguke atzoko partidaren xehetasunak. Lehen erdira arte ez ziren partidan sartu, eta une batez pilota zalaren batek ere aitortu digu iaz Gerari lesakan gertatu bezala aurten ere astindu handia emango zietela aurkariek, baina azkenerako partidan sartzea lortu zuten, naiz eta neurketa guztian zehar hasieratik atzetik ibili behar izan zuten, eta bukaera aldera izan zuten suspergalditxoa, baina txikerra izan zen, eta horrekin ez zuten aski izan aurko bigarren partidarako finalerako sailkatzeko. Bi tanto orain elkarren segidan Gerak, bata kantxaren erdialdera indar handian moztua, eta bigarren asakez ezker hormara itxasita Amaiak erobaterik izan ez duena, seina beraz markagailuan, eta berriz ere bi tantoren aldea ez ere zean ustea lortu dute orain Gera Iturriagak eta Naro Agirrek. Iturriagaren pilotaka da indartsu eta eraginkor birekin, sake gaizto batekin orain urrengo tantoan, eta orain bi ikusi dugun hartan kantxaren erdialdera moztutako pilota indarrez bideratutako batekin. Seina berez markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Partidako hirugarren berdintzea hautsiko duena hain justu ere. Gainera etorri zaio pilota Aranbururi, baina atera du nola edo ala gorputzetik. Txokora Gera Iturriagak, ezkerromatik atera Natalek, Erak agindu dio Naroari pilota arrotuz ezan, eta edarki egin du pilota atzean jarrita. Herriz ere kantxaren erdialdera oraingoan, arrastiak naita jaitsi, ezkerroman sartu gainera, baina ongi ekarri du ezkerrez bere burua lurrera botata Gerak. Ezker zeharrona askorik zabaleratu ez dena nola nahi Natalek, oraingoan zabalera berriz ere hanketara Gerari aurkaria deseroso sentiarazteko, eta lortu du helburua. Hanketara bideratutako pilota horrek ez duelako bat ere harrapasurik izan. 7 eta 6 beraz Aramburu eta arrastia horretik zabalean egitako jokaldi honekin egitako bigarrena izan du hau Natalek, eta berriz ere aurretik dira Goierritarra eta Esteierriko pilotaria batiko bakarraren aldean. Eta berriz ere pilota hotxak aginduko du Labrit pilota lekuan. Txarangako kideek ongi neurtuta ekarri dituzte piezen denbora tarteak, tantotik tantora ez da jakingo duzuen ez denbora tarte luze egirik, bikote bietakoren batek etenaldirik eskatzen ez baldin badu behintzat, eta tarte horiek betetzeko ez da labur, baina zale ontzako gozagarriak dituzte. Oso Txarangako kideek prest gaurko eguerdirako. Zabalean jokaldia Amaiak urrundik, Gerak eraman eta ezker hormara bildu, Sotamanoz sortuko da Agirre, botez eraman arrastiak, eta zertxo baita ezker hormara bildu ere bai, Aranburu sortuko da. Ongi jaitsitako pilota, ezker hormara itxakita, eta Gerak ez eraman, moztuta Natalek lortu duen lehen tantoa izan da hause, eta berriz ere tanto biz aurretik jarri dira markagailuan, aurrez gertatu legez Natale eta Amaia, 8 eta 6 markagailuan beraz. Eta orain arte Natale dugu tantorik gehien amaitu duen pilotaria, azkenengo tanto bietan ez egiteko aukerarik ez diolaga Iturriagari, erabat defentsa lanean ibili behar izan du Leitzarrak, eta erasorako aukerak edarto baino beto baliatu ditu Natale Aranburu. Atzelariek daramate tantoaren zama orain arte, urrundik 3 ingurutik bankagaldian
Iturriagak atzeratu du pilota eta gero lautartitik zabal alderantzko joeratxoarekin jo du. Eta pilota errotu Amaia Arrastiak. Iturriagarentzat aukera garbia, baina azkenerako ezker horman espero eta gure baino gehitxoago sartu zaio pilota hori. Txokoan barrena luzen atalek, baina edarki atera du bertatik. Korputzera zetorkion pilota Naroa Agirrek. Arrastiak atzera berriz ere bitik lau eta laurden ingurura etorri da Iturriaga. Atzelariari Naro Agirreri laguntzearen atzera Arrastiak. Naroak eraman eta pilota ezker horman sartu gainera. Ongi atera du bertatik. Baztertu pilota hori Arrastiak eta orain berak zabalean jokaldia egin. Kantxaren erdialdera zirrizta gaiztoa zabalaldetik jerak. Gauza bera egin nahiko zuen Agirrek, baina azkenean fronti sardira jota indarratiarekin ezker horman itxatxita jarri du pilota eta gero Geraren txokoko dejada batekin zazpigarrena lortu dute. Aurkariek lan handia egin arazi eta gero Leitzarrak eta Arroagoiko zestoarrak 7 eta 8 eta berriz ere sakea lagun izango du ondorengo tantorako gutxienez Leitzako aurrelari jaioak. Badator sakera jera Agirre Iturriaga pilotari eragin dizkio botetxoak eta orain jarri du ondorengo tantoa jokoan sake gaiztoa ezkerroko mara. Amaiak doi eutxi dio, txokoan luze Natalek, baina askorik ematerik ere ez, indar handiegirik ezin izan dio eman pilotari eta gero horrek ahalbidetu dio pilota atzeratzean Aro Agirreri, zabalean jokaldia jerak, gainera etorri zaio gorputzera Aranbururi baina jaso du, ezker hormara gehiagitxo arrimatu, gainera Naroak lantzaiak izan zitzan, horrengoan berak joko du, barrurantz egin dio pilotak eta Jukutria ezoiko eta ustekabeko horren ondorioz 9. lortu dute pilotak barrurantz egitearen laguntzaxoarekin. Aranburuk eta Arrastiak pilotatik bertara zuten Iturriagak eta Agirrek eta Iturriagak Naroa gertu zegoenez uste izan du zestoarra bera biatuko zela pilota jasotzera eta jasotzeko moduan ere izango zela noski, baina azken unean frontisean ostean koskaren bat jo eta barne aldera egin duen ez pilotak, horrek erabat ez ustean harrapatu gaitu guztiok, baita Jera eta Naroa ere eta azkenerako pilotatik oso gertu izan arren ezin kolperik dira eta ezin jaso ez batak eta ez besteak. 10 eta 7 orain ezker hormara gaizto jarritako pilota batekin lortu dute 10. Aranburuk eta Arrastiak eta Lanerdiak pasta berritan eta aurkariak iruzatako zabaldu diote gaituzurik. Partidako lehen etenaldia eskatu dio epaileari Jera Agirre Iturriaga Leitzarrak eta orain Txarangako kideek hartu dute berriz ere hotxa eta etenaldi tarte hau musikaren laguntzarekin alaituko digute denbora tarte luzosiago baten. Berriz ere lanerako pres dira lau pilotariak, Natale Aranburuk aterako du ondorengo sakea. Aranburuk txoko barrena luza jarri du pilota, Agirrek atzera, Arrastiak ere luze.
Iturriagak atzeratu. Eta baita Arrastiak ere. Ez dute aurrean irrizturik ikusten nahi, badakigulako nola Nataleala era pilotari oldarkorrak direla eta aukerari txikiena dutenean ere erasora jotzen dutela eta gero pilota horrek sosta jotzearen ondorioz efektu ezoiko hartu du eta Amaiak eramaterik ez du izan, 8 eta 10 beraz bi tantora jarri dira berriz ere. Iturriaga eta Agirre da aipatzekoa da, Natalia Aranburu erakusten ari den maila eta egiten ari den lana izan ere sarreran aipatu bezala 3 aste eman ditu kantxetatik kanpo lesionatuta eta gaurko du berragarpeneko partida, baina maila bikaina ari da ematen eta tanto sorta ederra ere egin du orain arte eta txatzen dut hemendik aurrera ere aukerak dituenetan saiatuko dela erasora jotzen eta ahal izan ezkero aita tantoak amaitzen ere. Aukerako pilota garbia Iturriagarentzat, Txokoan Barrena luze ezker ormara, ezkerrez Arrastiak jaso, Agirrek zabalera, badator Amaia bertaraino, ongi jaso du eta berriz ere atzealdea zaintzeko zein zabalera jotzeko ernez egoen, azkenetako zabalean luze jarri du pilota, eta indarrandian jarri du pilota Iturriagak, eta eroso xamar iritsi bada ere, nahi baina harinago etorri zaio pilota hori gorputzera eta ezkerrez kolpea tira bai, baina eramaterik ez du izan pilota hori Amaia Arrastiak. 9 eta 10, tanto bakarrera berriz ere Iturriaga eta Agirre. Aldea ezerezean uztear berriz ere eta orain arte partidaren gidoi hori izan da, bikoteetako batek bi kantoren aldea hartu duenean berriz ere elkarren segidan tanto bata besteari loturik aldea deusestatu du beste bikoteak eta gauza bera gertatu da ostera ere. Jokaldi egin nahi izan du Ormabikoari beste Ormabiko batekin erantzun nahi izan dio zabaletik txokora Natale Aranburu, baina txapapera joan zaio pilota, erasoan kaldua eta berriz ere beste berdinketa bat markagailuan 10. Neurketako 4. Atera duzake aiera Agirre Iturriagak, ezkerrez ongi eraman eta kendu Amaia Arrastiak atzera eta ezker ormara Agirrek. Iturriagak atzeratu, indarrantian doa pilota baina atzera egin eta anulazioa hastia eman dio Arrastiari eta beste aukera garbi bat bere buruari sortu diona Iturriagak atzean Arrastia beharrez zamatu nahi dute eta aukera garbia dutenean erasora jotzeko zain dira bi aurrelari trebeak. Aranburu eta Iturriaga asko zabaleretutako Ormabikoa, honek ez du hainbesteko indarrik hartu eta gero aurrera joan eta goxo txokoan ezkerrez deja da zoragarria egin du Naro Agirrek errepikapenean ikusi eta gozatu ahal izan duzuen moduan. 11 eta 10, tanto bakarraz aurretik berriz ere doi Iturriaga eta Agirre eta eguneko beste irudia errebotean dugu. Finalistetako 3 atera direlako kantxara pilota bana eskutan harturik goxo beroketarik eta egitera errebote zulora 10. Iristeko beharrik ere ez dute izango partidako pilotariek eta hortaz eskuak berotzen hasteko modua izango dute. Lau finalistek atzean Lehendabiziko partidara itzulita
lehen da biziko tantoa lortu du Naroa Agirrek, eta aurkariek tanto bukatzeko zabaltzea bezala. Partidako lehen da biziko penaltia eskatu dute. Arantzizela arrasia. Berriz ere. Garankako kidez kontxak ditugu. Bertara bidutako guztiok gozagarri. Eta bien bitartean aldageletako korridorean jota bat eskutan hartu du Oian Orrego zokerak ere, beraz finalean ariko diren lau pilotariak hasi direke da aktibazio lanetan eta beroketarik egiten, noski partida hau amaitzean kantxan berotzeko hastia izango dute. Askori berotzeko beharrik ere ez dute izango behar bada, baina betikomen hona behar bezala berotuta egotea, urretari ahalik eta ondoen askera eman ahal izateko eta gainera are garrantzitsuagoa izan ohi da hori. Final baten atarien gaudenean urduritasunak ere askotan aipatzen dugu. Atzera gabe aurreko igande eguerdiko lautardiko finalean aipatu genuen, urduritasunak ere areago lotzen duela pilotaria eta horrek mamu gehiago sortzen duela norbere barrenean, eta horretarako ez da laguntxarra izaten aurrez beroketa lan ona egin izana. Eta gero partidaren bilakaera eta kantxan ikus dezakeguna ere bai neurketak berak baldintzatuko duen hein handi batean behintzat. Etenalditik bueltako tantoa jokoan da, ederki zabaldu du bere burua lurrera botata Jere Iturriagak, zabaleraino joan eta ongi jaso du Aranburuk eta pilota atzean ere jarri du, oraingoan ireki, eskura eman dio Iturriagari, kantxaren ardialdean pilota erobateko gertu baitzen Leitzako aurrelaria eta gero atzera Naro Agirrek. Arrastiak jaso, 3 eta 3 laurdenetik. Txokoan barrena luzailerak, gainera etorri zaio pilota Aranbururi, baina ezkerrez ondo jaso du atzera Naro Agirrek eta bostetik eraman Arrastiak, aukera garbi aierarentzat, berriz ere atzera. Amaiari lanak eman nahian dira agidanez, ikusten ari garenaren arabera. Bigorriak txokoan jokaldia Natalek zabaldu, ederki zabaldu du Agirrek ero txokora Jerak, berak ormabikoa Amaiak lehen da bizikoan eraman du Jerak, txokora gaizto Natalek lautik eraman baztertutako pilota gaizto ura Naro Agirrek eta gero txokoan ederki amaitu du tantoa. Ez dino beto, borobildu behar zegoen bezala Natale Aranburuk, txokoan goxo, zirrizta bikaina egin du txapatik oso zentimetro gutxira. 11 eta 12 eta orain arte ikusi dugun moduan ez dago erraz antzematen partidaren bigarren erdiko bilakaera, partidaren bigarren zatiaren bilakaera zein izango den. Orain arte ibikoteak elkarren garondoan aurkariaren atxa sumatzeko moduan izan dira, tanto bira gehienez ere, tanto bira hurbilduaz aurretik izan den bikotea, baina ura hurbiltzearekin batera tanto bi elkarren segidan egin eta azkar asko oso minutu gutxiren buruan utzi dute ezerezean atzetik zikoazenek, eta orain ere partidak aurrekoari jarraiki bide bertsu hartu du, ez da hala ere orain aipatu dugun hause beteko nahita txokotik zabalera Lazkaotarrak Natale Aranburuk irekitako ezkertzearrak txaparekin egin baitu enkontru bete-betean. 13 eta 11 beraz hause izan da Lazkaotarrak galdu duen 3. pilota, eta berriz ere sakea hartu du Jera Iturriagak. Atera du sakea Leitzarrak luze eta ezker hormara osteterditik Amaia Arrastiak eraman eta kendu, botearen ostean berriz ere
Frontisartiko pilota ezker hormara bideratuan Aro Agirrek, edarki zabaldu du Jerak, eta hau ere benetan zirraragarria, zoragarria izan da, edarki zabaldutako pilota, 14-11. Hauxe dute partidaren hasieran bezala, Iturriagak eta Agirrek, euren aldera, mesedetan, tanto alderik zabalena. Partida hasieran, banakoaren osteko hiru tantoak, 4-1, jarri arte, eurek egin dituzte elkarren segidan, eta orain, 12-11-14 bitartekoak ere eurek erdietxe dituzte, eta ikusiko dugu alderik handiena, partida guztiko alderik handiena gizentzen duten, edota berriz ere tanto bira urreratzen zaizkien Aranburu eta Arrastia, Iturriagari eta Agirreri. Sakearen ostean aukera garbia izan lezake erasorako Iturriagak, pilota espero eta gura baino geixiago etorri zaio gainera, eta horrek behar bada ez dio utzi jokaldia nahiko zuken legez egikaritzen. Atzelarien arteko piloteoa orain arte, atzetik urrun xamarretik sartuko da Aranburu, eraman eta Jera atzerarazi bere tokitik. Baina harin berreskuratu du bere aurrealdeko kokagunea. Leitzarrak edarki zabaldu du Punpairez. Ezker hormara bildu gero gaizto Natalek, baina ongi atera du bertatik Aro Agirrek, eta behingoan atzera Jera Iturriagak. Amai Arrastiak berak ere iruterdira, luze, eta Arro. Alatxu erantzun dio pilotari, toki berera bidaliaz Agirrek. Ezker hormara sartu Arrastiak, Naroak jaso, ezkerrairea zabaldera askorik zabaleratu ezpada ere Natalek. Ezker hormak eta Frontisak bat egiten duten gunean jodu Jeraren pilotakadak, eta gero naita kantxaren erdialdetik jaisten hasi da Amaia, eta pilota txapapera joan zaio, hausia izan du partidan galdutako bigarren pilota. Lizarrerriko atzelariak, Amaia, Arrastia, Areian horrak ongi ari da pilotan, aipatu dugu partidaren hasieran genituela atzelari segurua dela, eta gutxitan galdu ohi duela pilotarik, hau zalantzarik gabe. Erasoan galdu izan da, gurata tanto amaitzera joan den pilota batek eraginduena, bere akatsa eraginduena, eta horrek eman dio bide partida guztiko tanto alderik mardulenari. Lau tanto zaurretik baitira uneotan Leitzarra eta Arroarra. Txokoan jokaldian Natalek, Arroak eraman eta esku horpoaz horren doi pilota txapa gainean jartzea lortu du, eta gero atzelari beharretan ibili behar izan du aitzinetik gibeleraino joanik Jera Iturriagak, baina pilotaraino joateko tartea izan du, baita kolpea tiratzeko ere, baina oso jarrera behartuan eta bere burua lurrera botata tira behar izan dio ala beharrez, aldez edo moldez kolpea pilota horri Iturriagak, eta ondorioz pilota gainean jartzerik ez du izan. 12 eta 15, berriz ere aspalditxoko partez Natale Aranburuk izango du sake ateratzeko abagunea. Atera du sakea Lazkaotarrak, erdi-erdikoa luze, ezker hormara bildua askorik sartu ezpada ere, bote txarra egin dio Aroaren erantzuna Frontisean izan, eta gero pilota horrek Nataleri, eta hori izan da Jerari agintzera pasatzea ahalbidetu diona. Atzean dilindan jarri du pilota ezker hormaren jiran, eta Punpairez pilotari erantzuna izan dio Amaiak, gaina ezin ganoraz jo, eta ez da pilotaka da horri txapa gainerainoko adina indar eta norabide eman. Erantzuna txapazpian geratu zaio, eta 16 eta 12 izango goan pilota zale partida hau 18 tantora izango dela, eta beraz garaipenetik tanto bira besterik ez dira. 16 eta 12ko emaitzak islatzen eta aditzera ematen duenez Iturriaga eta Agirre, eta pixkanaka partida joaten ari zaie Arrastiari eta Aranbururi.
orain egin beharra dute aurrera eta orain letorkiek ondoen sakea berreskuratzea. Pilota zail bat jaso du Arrastiak, atzera Iturriagak, baina ez da gehiegirik arrotu gabe. Atzera Agirrek, urrun xamarretik kantxaren erdialdera jaitsi. Urpili gabe Aranburuk, gero gireki du kantxaren erdialdetik Zabalera pilota eta Arrastiak atzeratu eta ezkerrona sartu gainera. Ezkerrez Naro Agirrek eraman. Aranbururi gura baino gehiago sartu zaio ezkerroman eta horrek errefera apurtxo bat zaildu dio, baina gero aukera garbia izan duen hartan kantxaren erdialdetik Zabalera erasora jo du. Zabalean luze jarri gura izan duen pilota baten poderioz Naroa Agirrek eta kanpora joan zaio, etzen aukera txarra, baina Zabaleko arrastuarekiko eta kontrakantxako olekiko distantzia hobeto neurtu beharra zeukan. Pilota hori barruan izango bazen Naroa Agirrek eta 13. eman dio atzelari gipuzkoarraren akatsak bikote urdinari, sake zailari ongi erantzun dio Agirrek, baina gero pilota konpairez xeatu egin du, indar handia eman eta pilota ezker hormara biltzearekin batera Natale Aranburuk eta horrek ez dio bat ere abagunerik eman pilota eramateko Jera Agirre Iturriagari, nahiz eta bere burua durera botata horretan gogotik alde egitu den 14 eta 16 beraz berriz ere urreratu zaizkie markagailuan Aranburu eta Arrastia Iturriaga eta Agirreri tanto bila garri zaizkienari. Natale Aranbururena izango da ondorengo sakea. Badator lasterkaldi txikian, Lazkaotarra, sakea ezker hormara bildu du eta bater erantzunik ez du izan, sake gaiztoa eta benetan bikainea. Ezkerrez eskua sartzeko kolpea tiratzeko denbora izan du Agirrek, baina ezin izan du pilota hori geldi arazi eta txapa gainereneko bidean ere ez du jarri. Errepikapenean eta zuzenekoan bertan ere ikusi dugunez 15 eta 16 oraintxe dute aukera berriz ere tanto alderik handiena ekartzeko eta gauzak areago parekatzeko eta azken tantoetan erabat nagusi izan dira jokoan Aranburu eta Arrastia eta euren menturan defentsa lanean ibili behar izan dute. Tantoen zatirik handienetan behintzat Iturriagak eta Agirrek, horrek ez dio aukera handiegirik sortu erasorako Iturriagari eta Aranburu ibili da nahieran jokatzen eta jokaldiak egiten eta orain kantxaren erdialdean indarrandian bizi-bizi egin nahi izan duen jokaldi batekin hanka sartu du eta pilota txapapera joan zaionez 17. lortu dute Iturriaga Leitzarrak eta Agirre Zestoarrak eta hausia izango da Jerak partida honetan atariko neurketan aterako duen azken sakea. Sake gaiztoa jarri du, Amaiak eraman bai, baita jaso ere ederki zabaldu du, ongi bildu du balere ia pasatakoa zirudien pilota Natalek, ara iritsi da Amaia, baina jasotzerik ez du izan, 18 eta 15 amaitu da. Lehiaketaren Iñekako finalaren atariko lehiazkapoko partida Jera Iturriagak eta Naro Agirrek irabazi diete 18 eta 15 Natale Aranbururi eta Amaia Arrastiari pilota taldeontzat aski gozagarria izan den neurketa batean 18 eta 15 izan da azken emaitza 41 minutu eta laurden iraundu partidak eta hau izan dira lau pilotariek zenbakiak berak bakarra galdu du bere izan da laukotean pilotarik gutxien galdu duen pilotaria eta tanto handien du irekita 3, Barketzi, Erradaz beste horren beste eta bana poztuta pilota eta pilota gibelean jarri da Naroak ere bi egin ditu eta beste hainbeste nortu egitako
pilotarik gehien galdu duena, baina ulertu beharra dago hartu duen arriskuaren barruan eta aurrealdean hainbeste jokaldi egin nahi izatearen ondorio pilota gehiago galtzea ere onargarriago zaiola erasoan dabilenari eta ezenez defentsan ari behar duenari, nahiz eta defentsan ari denak ere galdutako zatar litekeen ala baldin badira aurkariak behartutakoen ondorioz galdutako pilotak baldin badira eta Amaia Arrastiak berriz naroak bezalako tanto bat utzi dizkigu egindako bi izan ditu biak ala biak atzean eta bi pilota galdu ditu partidaren iraupena 51 minutu eta laurdenekoa izan da aurrez adierazi ditugun moduan eta azken emaitza ostera 18-15koa Jera Iturriagaren eta Naroa Agirreren mesedetan eta kantxan ikusten ari zareten moduan beroketariketak egitera atera dira hemendik minutu gutxi barru hasiko den partidan ariko diren lau pilotariak Gorriz batetik Oiana Orbegozo, Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo ariko dira orain aste eta erdi Segovian Jera Iturriagari eta Ruiz de Larramendiri irabazitako finalerdi klasikoan orduko xartelarekin sailkatu ziren bertara eta ordutik ez dute beste neurketarik jokatu beharrik izan bide luzaxeagoa izan dute aurkariek Iturriagak eta Ruiz de Larramendik 3 partida jokatu behar izan dute eta 3. hartan atzo arratsaldean geratu ziren txapelketatik kanpo iaz finalista izan zirenen kontra Maili Barrokalen eta Ane Mendigururen aurka partida guztian zehar lehen partida Iturriaga eta Agirre eta Aramburu eta Arrastia jokatzen ari ziren bitartean aipatu ditugun partida guztian zehar aurretik izan zirela Maili eta Ane bart arratsaldean lesakan eta bukaera aldera pixka bat aurkariei hurbildu bat izan ere markagailuan bat egiterik ez zutela izan Leizarrak eta Eulatearrak eta atzo partida ona jokatuta sailkatu dira gaur eguerdian hemen aritzeko txartela poltsikoan dutela finalan dira Barrokal eta Mendiburu, baina kontuan hartu beharrekoa da atzoko partida jokatzeak eragin dien pasara eta atzoko baldintza meteorologikoek ere izan lezaketen eraginari ere erreparatu beharko diogu atzo bero ikaragarria izan zen lesakan eta Mailiren amak aipatu digu inoiz ez duela alaba hain izarrituta ikusi kamiseta izarritan erabat laituta eraman zuela etxera Bergarara eta ea atzoko nekeak eta baita azken egunotan eta bereziki partida garaian atzo lesakan izan zen berosafa horrek eraginik izan duen Mailirentzat eta Anerentzat ere berbabi partida hasi aurretik etorri garenean Mailirekin egiteko abagunea izan dut eta esan digu behar bezala atxeden hartu duela atzo masajistarenean ere izan zela eta giharretan ukendu batzuk jasota gaurko partidari aurre egiteko pres dela baldintzarik onenetan ustez Maili Barrokal, ez dakitan nola izango den, 12 inguruan etorri da bertara eta ez dutarekin berba egiteko astirik izango ordurako zuzenean sartuak baikinen, baina pentsatzen dut finalera etortzea erabaki baldin badu, baldintzarik onenetan etorriko zela eta gaur ere Leire Oskozi eta Oiana Orbegozori aurre ahalik eta ondoen egin nahi izango diola eta 22 egitea lortuko balute txapela etxera eramateko borrokarik handiena egin nahiko duela Maili Barrokal lagun hartuta Ane Mendiburuk berak ere eta agurtu aurretik guk ere etenaldi labur bat egin aurretik aipatu dezagun gerta litekeela pilotari berak enpresa beraren txapelketa biak San Ferminetako lehiaketa biak irabaztea gaur aurreko igande eguerdian Ane Mendiburu eta Leire Oskoz aritu ziren lauterdiko A2 pilotaren San Fermin torneoaren finalean eta orduan iaz bezala Leire Oskozek lortu zuen bigarren urtez txapela erreskan eta hemen dira berriz ere Mendiburu eta Oskoz elkarren kontra bigarren finalean, binakako finalean ere eta gerta liteke Oskozek 5 egunen buruan bigarren San Fermin lehiaketa binakako lehiaketari dagokiona irabaztea edota
Mendiburuk bere aurtengo Sanferminetako lehen eta bakarra erdiestea Maili Barrokalekin batera, binakako lehiaketa honetan. Beraz, ikusiko dugu zer gertatzen den, gorri zariko dira Leire Oskoz eta Oian Orbegozo, urdinez aurre Maili Barrokal Bergararrak eta Ane Mendiburu Uartearrak egingo diete, geuk etenaldi labur bat egingo dugu esan bezala, eta partida haste ardenean, pilotarien jendaurreko orkezpena egingo dugu bozgorailuetatik eta gero komentario lanetara bertara geure komentario gunera etorriko zaigu lehen partidan adituren Gera Agirre Iturriaga eta arekin batera egingo dugu Ados pilotaren San Fermin lehiaketaren final nagusi honek, binakako final nagusi honek ematen duenaren kontaketa. Berehala gara beraz, Iruñeko Labriz pilotaregutik pilotazaldeo. Oraintxe arte.
lanerako pres dira bi bikoteak, gerriko lotzen ari da uneotan Galtza Xuri eta Anane Mendiburu eta berehala izango ditugu bi bikoteak epailearekin batera jendaurreko ordezpena egiteko moduan. Eta bertara etorri zaigo lehendabiziko partida jokatu bezain pronto Jera Agirre Iturriaga, Jera lan handiak hartu eta gaur, baina prest finala zozatzeko. Bai, alaxe ez, ja, piloto gorri pixkoa piztuta, atzo azkenen partidu gortu intzen eta, bueno, bero hori bai, rekuperatzeko denbo handik etzeon eta gaur, bueno, beste partidu politu bat ez, eta, bueno, guain finalaz gozatzeko dizia. Lau pilotariak aurkezitako onzora jozatik banaka epailearekin batera. Egunon berriz ere Iruñeko Labrit pilotalekura bildu zareten pilotazale guztioi. Lehendabiziko partida amaitu da eta badator Binekako ados pilotaren San Fermin lehiaketaren finala eta finala jokatzeko prest dira bikote biak eta epailea Gorriz batetik Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo eta Eure Jaurre Elastiko eta Gerriko Urdina soinean dutela aurre egingo diete Magi Barrokalek eta Ane Mendiburu. Epaile lanetan, lehen bezala, Nafarroako pilota federakundearen izenean, Carlos Etxarte, hariko da. Txapagora epaileak, kolore urdina agertu du, beraz Magi Barrokalentzat izango da lehendabiziko sakea, zorte on bikote biei eta onenak irabaztezala. Prest dira, txapa kolore urdina agertu du, txapa kolore urdina agertu du, eta beraz Magi Barrokalek aterako du lehendabiziko sakea. Zeu etorri aurretik ere aipatu dut Jera, behar bada atzoko beroak eta partidaren gogortasunak eragina izan dezakeela, ean nola datozen Magi eta Ane hain ordu gutxiren buruan bigarren partida jokatzera segidan. Bai, da ez, nik esan gaur nabaritut ez, txispaldetik bintzat gutxixio koste jentzela pilota moitzea, eta, bueno, igual atzokoan nabarituko du pixkoa, baina egia da, bueno, fizikoki osongi prestatutako bikotea dela, ez? Hasi da final nagusia sake gaizto batekin ezker hormara, seitik ezkerrez, Oian Orbegozo beramaterik ez du izan saken ona, Maiek sakatzailea da eta partida guztian zehar horri etekina ateratzen ahal eginduko da, zalantzarik. Bai, eta azken alden gaina lauterdin estiloko sakekin da bile ez, hor azpiazpitik sakatzen, ezker pareta batzutan txostan bile jo, beste batzutan ezker pareta hori bilatuz, eta mine iten atzore egia da saketik zuzenen ezain beste igual, baina mine intzula ez, eta gaurre bide beretik joan diteke partidue. Eta atzo ere nahastu zintuztatzen saketik. Bai, ala da, Maili oso sakatzaile ona da, eta hor mine iten du, baina bueno, egia dare, oain ikusi den bezala Leireke bolea ona badaukela, sake kentzeko, eta hori ere garrantzitsua izango da gaurkoan. Bigarren tantoa jokoan, atzelarien arteko piloteoa saiatu dira, Leire eta Maili aurrealdean tantoa amaitzen, baina defentsa sendoak ez die horretarako baimenik eman, airez sartu da Lanztarra, kontrakantxatik bildu eta ezker hormara pixkanaka pilota urreratzen ahal egin du Magi Barrokal eta gero atzelarien arteko piloteoa. Luze Oianak, Magi jaterako da lauterdinaino. Aneri lagundu nahian. Areta biek bat egiten duten elkargunean jodu atzera Oskozek eta lauterditik luze eta Arro. Leire aukerarik ez izatearren Mendiburu, atzera Orbegozo, hiruterditik luze Anek eta baita Oianak ere. Atzelariak biak zein gehiagokan nork baino gehiago horretuko? Bai, probatu nahian hasiera behintzat. Bai, ez die bereziki bueno, luze jotzen duen pilotarik ez, baina bai osongi hartzen duena pilota eta osongi mozten duenare pilota ez, aukera daukean eta atez ezkerparetan oain bezala Anek bikain sartzen duenak ez, eta horrekin mina hundi iten dare. Eta hor asko bazkartu zaio pilota Oianari, saiatu da pilota bertatik ateratzen, jo ahal izan du, baina ezin txapaginaino eraman. Bai, hori da ez, hor Aneke osongi baztertzen do, ezkerpareta hori ongi bilatzen do, eta hor lan eukiko du Gorrik ez, horiek iditeko Leire berak jokun sartu beharko do, jokuen hasi,
Urdinek oso bikote gorra osatzen du ez, orduan pixkoat bere tokitik atea beharra daude tantoa inal izateko. Eta partidaren hasiera zain izan den ikusita, gogorraren traza har lezake. Bai, bik kantxan mailetan daudenen beti gortzen du partidu ez. Oskozek eta Oianak bisixio jokatu beharko due daukean defensa honoi hausteko. Maili erasoan hasieratik sake bueltan aldere Oldarko Rairez erantzun dio Mailiren sakeari Oskozek eta ez ustean harrapatu nahi izan du, bere helburua lortzerik izan ez badu ere, eta orain piloteoan aukerak sorti ezazkioketen aurkarien laguntzarekin. Zabalean barrena luze, atzeraino dator Leire, kolpea tira bai, baina bintzerik ez, indar handia zeraman, bere tokitik erabat atera du, eta Oianari lagundu nahian joan da atzeraino, baina behar bada, ez ustean harrapatu du horrek, eta indar handiak are aukera gutxiagorekin utzi du, Leire. Bai, oso egiten duen beste jokaldi bada Mailik ez bakarrik bildu, baizik eta hor gero eskubikin Zabalea oso luze jo ez, eta bueno, horren defenditzeko zaie den pilota da atzakazoaz, ia pasatako pilota, hor aukera bada igual sotamanoz bera, edo boleaz aukera balu pixkoat ibilbidea pilotan amozteko bestela oso atzaka ateatzen zaio ez. Eta Oiana ere lekuak helduta zegoen, txokoan zegoen preso eta Zabaleraino hain indar handia eman dionez, iristeko denborarik ez ziokeen emango. Ez, zaila izan entzer Oianantzate. Laugarren tantoa jokoan, orain arteko hirurak urdinek lortu dituzte, eta berriz ere Barroka lagintari saketik bertatik hasita. Ordegozok lautarditik atzera luze, eta hemen arrotu beharko du, badezko da, Mailik aukera gozorik izan ez dezan aurre aldean, zer nola hasien ikusita, ari baita, bere oldarkortasunaren eta bere arriskuaren berri ematen. Ba, eta tentsioan aritzen da kantxan ez da berdine ezer ez da honen jokoan laiego jokatzen da, nervio edo hanketan ez da tentsio ez, eta ikusten da lau pilotarik tentsiorik baduela, hankan moitzeko garaien ez dielako nahi bezain harin joaten ez, eta guain hasiera honetan pixkoat hartu arte eta izerdi aldi bat bota arte, kosta ingo zaioa pixkoa sartzea. Beroketariketak egiten ari zirenean alaitxeago ikusi ditugu, baina kantxara atera direnetik aurrera ez talagunik hemen, eta 22 egin arte elkar mendean hartu nahiko dute eta bikoteetako batek lortuko du helburua 22 egitea eta baita horrek emango duen txapela ere, 1 eta 3, atzean luze eta ezkerrot nola itxesita, Leirek aurreko tanto ere bikaina egin du eta sake hau ere ona izan da, eta horrek aukera sortuko dio bere buruari erasora jotzeko Zabalera, askorik ireki gabe ordea, honetan indar handiagoa eta norabide luzexeago ere eman dio, ezkerrez Oianak jaso eta gero Anek irutik lautar dira pilota atzeratu. Ordegozok jaso eta berriz ere Ane sartuko da jokoan. Irutarditik bizkanaka pilota ezker gomaran zeraman guran jatzelariak eta orain arte Ordegozo eusten besterik ez, Zabalera jo du, Maili sartuko da jokoan aspalditzeko partez, bien tartera luza jarri, Leire atorratzerantz, irutarditik eraman eta ezker gomara biltzen saiatu, atzera Ane mendiburuk eta gero ostetorditik ongi erratu du pilota Oiana Ordegozok. Herriz ere Azpeitiarra sartuko da luze atzera. Baita Anek ere, bikoteen helburua badakigu zein den, aurrean ahalik eta aukerarik gutxien utzi eta atzelariek artezatela tantoaren zama, aurrelariei aukera garbia etorri arte. Bai, baina hor jokatu behar dauke ez, nik uste bat ez Oskozek bizibili behar daukela aurren pelota, oso zuzen jokatzen badan eta Mailin kontra zaie da mineitea ez, oso ongi jarrita joten den bikotea da, beti daude bere tokin, eta moitu hazi beharra zaioa ez, zuloa bilatu nahi balin bada. Tanto luzeak eta gogorrak ari gara ikusten hasiera partean eta ez zaien abari, atzoko nekerik, Mailiri eta Aneri. Ez, gaztetasun hori ere hor daukea ez, azkenen ongi rekuperatzen due, oso ongi prestatuta daude eta nik uste horren aitzakik gaur ez duela izane. Urrundik Leirek eraman besterik ez, baztertu ere bai, ezker orman, lautarditik ezkerrez jaso bertatik mendiburuk, atzera Leire Oskozek, bat eterditik handia eman dio, zabaletik eraman eta luze jarri, eta baita Arro ere, Anek berak, Oianak jaitsi, Arrokalek eraman, aida sartu da Leire, eta Mailiren aukera gardia. Txokoan barrena luze, eta Oianak ez dinek harri gorputzera etorri zaio, eta ez din jaso, Oianak. Bai, hor azkenen azpi-azpitik emandako pilotaka da zen ez, indarra hundi ez zeuken.
abiadura hundikin jota zeon pilota. Partida gogorrari izaten, bera zamandu dutelako behar gehien orain arte izaten ari da jokoaren erantzukizuna eta urdinena jokoaren erantzukizuna eta kantxaren erdigunea urdinena denean zaila da erasora pasatzea eta bestela jokatzen hasi behar dute Leirek eta Oianak, Maik eta Anek aukera horiek izan ez izaten. Bai, ikusi beharko da ez, azkenen hor bueno, beraien aukerak baliatzeko nik uste Leiren gan daola pixko bat gakoa ez. Leirek joko alaia eta barko do, saiatu horra hurren mineiten ongi moituz pilota, eta hori lortzen balin badu agorrik bere aukerak egikoitue. Partidako 6. tantoa jokoan, barren aluze, berriz ere altxaren erdi aldetik ongi baztartzen alde ingo, ezkerrun makalere indar puska bat kendu dio. Pilota horri eta gero berriz ere atzera kargarro Maile sartuko da ikutik ongi jaitsitako pilota ezkerrunara Leirek ekarri keinu ona Mailek eta Zabalean Bikaine bai, nik beran zalantza hor errepikapena ikusi beharko da baina usta zen epaiek altxaindo bertan zeon ez, eta gorri emando pena izan da, oso ongindako jokaldie bikaina izan da, baino badakigu batzuetan alakoak egiten dituela Anek eta Zabalean zegoen zuloa ederki baliatu nahi izan du, baina antza denez Zabaleko txapara joan zaio errepikapenak olaren berri ez digu eman, beraz nonbait jotzekotan arrastuan bertan txapan bertan joko zuen eta hemen hotxa ateratzen du txapak eta behar bada txapa hotxa entzun izango du Carlos Etxartek. Sake gaiztoa Leirek, Anek ezkerrez eraman eta gero Mailerentzat aukera garbia. Zabaletik Zabalera luze, Sotamanoz hanketara zetorkiona jaso Oskozek, Maik atzera baten erditik Ia Laura, atzera Ordegozok eta baita Mendiburuk ere, frontis erdikoa Anerena, alaxe jaso indarrandian Maili beretokitik aterarazi asmotan Oianak eta gero berriz ere atzera eta Zabalera ere batetik esera txokotik Zabalaldera ibili beharra izan dezan Barrokalde sartzerik ez, pilota horrek altuera handi hartu baitu Aita jaitsitakoa Maile iritsi da, baina pilotari ezker egiterik ez dio izan atzera Leire Oskozek eta gero baita lauterritik Anek berak ere eta zeinen harin bueltatzen den Zabaletik txokora defentsatik berriz ere erasorako preste egoteko Maile Barroka lankarinak ditu eta horren seinale izaten ari dira azkenengo bere pilotaka da horiek defentsako oso zaila jaso du eta gero defentsako pilota oso zaila jaso du eta gero erasora pasa da eta azkenerako berak lortu du kantoa. Bai, dauke Maik askotan ez, pazientzia hundikin jokatzen du pilotan normalen berei tanto ite asko kostatzen da, eta gero aukera daukenen berak pilotai eman dagoen bezala ezkerparetan ongi sartuz mine jendo ez, eta horren aurren zaie da azkenen pazientzekin ez zubre jokatu beharra aukezo, baina aldi beren zuloa bilature bai ez, eta dinamika hortan batzutan zaie izaten da ez, hor Leirek nik uste laundu beharko liokela geixio, beste ritmo bat sartu, behintzaten hasten saiatu, bestela Mailin eta Anen ritmoan jokatzek, hoxe dauke ez, tantoak aleka beraien aldea erortzen diela. Naiz eta partida gogortzeari beldurrik ez dioten izango, Leirek eta Oianak ere. Ez, azkenen beraiek arki prestatutako bi pelotari die, baino egie dena da arrisku geixo hartzeko beta bilatu harko duela ez. Bi kanto egin dituzte elkarren segidan Mailek eta Anek, 4 eta 2 eta azkena 5 eta 2 eta orain Leirek eta Oianak hartu dute kantoaren zama eta baita kantxan jokoaren ekimena ere atzera Leirek ongi jaso du Anek eta oskotik sortzeko aukeratzen du kantxaren nortialdera bizi eta indarrandian jaitsitakoa Oianak aurrera etorri da eta 3 lordenetik ezker barrena luza jarri du txokoari etekina atera nahian Zabalera Leire Oskozek txokotik indarrandian eta bixi oraingoan atzera baina bertan da punpairez dio du 5 eta 4 denetik, ongi jaso eta berriz ere harin etorri aurre aldera
defentsa lanean ari behar bada Mailiri lagundu guran, atzera Maili, gairez sartu da Leire, ezker hormara ez zaio Leirek nahiko zuten bezain beste etorri Mailiri, ezker hormara gaizto txokoan barren alduze Oianak, Anek jaso eta gero ezker hormara baztertu, txokoan barren alduze ostera ere Oianak, ezkerrez iruterditik eraman eta toki berean baztertuta jarri Barrokalek, Oskozek jaso, aurrera dator Hane, espero baino bote txikiago egin dio pilotak, baina ongi ekarri du. Kantxaren erdialdera Oskozek zabalera Mailik, kontrakantxatik bildu Leirek eta bere buruari denbora eman. Ezker zeharra, ezker paretaren ingurutik zabalera Hanek, txost egin dio gero pilotak Leireren eskutik irten ostean Haneri berari eta gero atzera Lanztarrak airez kolpea tira eta doi jaso Hanek bat ere ongi ez du jo esku horpoazeko Leirek eta kontrakantxara joan zaio pilota horrek frontisean bat egin ostean eta min hartzeko ere arrisku handia izan du. Bai, nik uste hor botea ez diola behar bezala inez, jarrita zeon eta uste baino arrogo indiola botea aurren justo ematea zinen eta hor gaizki oso gaizki jo dula ez. Eta tantontan ikusi da zema lanin behar den bikote urdinei tantoiteko ez, azkenen beraiek izan diena usi oso ongi moitu du pilota gorrik, arrisku handik hartu gabe, baina bueno, bazterrak ongi bilatu zalare dena eta iristen zen bikote urdine. Eta beste tanto gogorra. Bai, hoi da ez, gogortasun hortan oso eroso jokatzen duen Mailik eta Hanek lanai ez dio inoiz guztin iten, badakie hortik potere handia daukeala eta mine egiten duela, eta gorrik die arriesgatu beharra duenak pixko bat ez, iskinek egin bilatu beharko ditu eta txapa inguru ere bai ez, mine egiten nahi bali badue. Eta laur den partidak, zortzi tanto besterik ez orain arte, eta hemendik aurrera azkarrago jokatzen hasi beharko luketen Leirek eta Oianak eta behar bada arrisku handiago agartzen hasi beharko luke horretarako Leirek aurrealdean. Bai, ala, hemen azkenen gareztiongo da garaipena ez, bukaera arte borrokatu beharko duen pelotarik eta ikusi beharko da asmatzen duen ez, erasoan bizkoak egio arriesgatutan ikuste hor mina itezakela Oianak igual pilota jetxi dezake hor hankata jokatu bizkoa Mailiri, azkenen arrotzen bali bado Hane oso eroso ibiltzen da ez, alde guztietan nahiatzen da eta ber hankata bizkoa jokatu mina itia lortzen duen. Baina gogoan hartu beharko duten Leire horretarako gauza dela eta partida aldan lezaketela. Bai, noski, eta gero Leirek saker rematen mina indezake ez, lauterdin oso ongi sakatzen do, gero rematerare ongi bioten da, nik uste, bueno, konfiantza hartzeko tanto on bat beharko lukela Leire berak, eta hori ateatzen bazaio partidu sartzen den. Eta ere aldatuko dutete, tanto egin ostean, eta horrek behar bada honek dia zaieke. Bai, baita ere ez, azkenen saskine bilatu dezakea, guain ibiltzen duen pilota bikote gorrik azpitik ibiltzen dena da, alare bueno, pixkoako zaiten zaioa mine itea ez, eta urdinen guaindik bote arrogoa da, eta horrekin oso eroso da bikote urdinen. Azken unen arte izan ditu bere neska galdian Leirenen aita gotikino bat Ismael Oskozek harinago etorri dira Kantxara lanerako Barrokal Mailen aitaren aginduetara atxedezitan izan diren Maili eta Hane eta Maili hartu du zakerako eta etetearekin batera une batetik jarriko du tantoa jokoan. Abiatu da korrikaldian eta atera du ondorengo tantoari hasiera eman dion sakea. Gaizto etorri zaio gainera darrandian bideratu baitu. Oiana ortego zori, baina ekarri du eta gero atzean bera hasi da gintzen, baina Hane ez dutak ikiltzen, pilotaka arroek. Atzetik, lau terditik, Maili Barrokalek kantxaren erdialdera jaitsi. Txokoan barren alduz Leirek, Maili eraman, atzera ator Leire, iruterditik. Eraman besterik ezin izan du egin, txokoan deja da Mailik eta hau ere dotorea, zoragarria benetan. Oso na. Bikainari da Maili, aurrean jokoan hasten eta dituen aukeretan aurkaria imin egiten. Bai, eta guztiak orain arte baliatzen. Bai, eta oso ongindako jokaldi ez. Badauke gainea posture berdinetik jendo dena Mailik ez. Moztu, atzea bota bipareta, zahalea luze, eta oso zaila da harritzen ze jokaldi bardunez, eta goingoan hori nik uste oskoz bera zabalduta pixkoa zeola, eta etzula espero dejada hori, eta bitu deaneako berandu izan dela. Eta kolpea bera azken unerarte gordetzeak, arez talantza handiagoak sortitzake. Deja da nora joango den edo jokaldia nora joango den ez dakizulako baitzaude.
Bai, gainean posturengatik ez, da mailekin zai ere, azkenen kolpe guztik modu beren botatzen jolako ez, eta hori zaie da iarritzen zein behar dut, bere alde, hori daukean maileke. Urrundik hiru terditik berriz ere jaitsi, ezker ormara Leirek jaso eta txokoan bertan luzesko utzi. Ezker ormandiagoarekin eta arrosiago mailik ia laura, eta gero honek aurretik irutik atzera. Lau terditik, hiru terdira askorik osatuko eko pilota, askoarekin egindako keinoan kaditzera manduen ez oian orbegoz, horrengoan zabalera nahita. Ate duera bat bere tokitik maili, baina berriz ere dator harin asko aurrera. Bergararra atzera Leire oskozek mostetzen eskuinez eraman hanek, gantxoa Leirek, mailik moztu, indarrandia eman dio, ezkerdez kolpea tira bai oianak, baina ez dein. Eta berari da nagusitaten orain arte. Bai, horro Leire saiatu da gantxo hortan baino indarra hundi gabe ez, ongi etorri zaio mailiri eta horre gero abiadura hundi ematen dio eta oso ongi egiten du jokaldi hori ez. Mailiri hor aurren uzten bazaio oso esku gozoa da gainea, ongi sartzen du eskun, eta hor zaie da ez, berari mineitea. Eta konfiantza handiarekin ari da, urrundik ere jokaldi alegin oso zailetan asmatu baitu. Pilota gaizto jartzen aurkariei, zuzenean urrundik jarritakoarekin tantoa lortu ez badute ere. Bai, azkenen erosoa idielako ez, atzokoan hasieran tankera hundie dauke ez, atzore berdintxo hasi zien beraiek oso ongi, beraiena sendo inez eta gorrik ezin hartuz pixkoat toki ez, sartzea kostazitzen gurire, eta oso eroso bikote urdine, gero alde handi hartzen badu ere alde horri buelta eman bartzaio eta orduan bono, oain tanto adibidez oso garrantzitsue bikote gorrintzat. Zazpiko aldea zabal lezakete, bederatzigarren egingo balute Mailik eta hanek, baina 6 eta hutseko bolada honi lehen jarri behar diote etena eta horretarako tantoa egin behar dute, eta hau jeraz deuk esan bezala oso garrantzitsua da Leirerentzat eta Oianarentzat. Bai, ez esango nuke ez, azkenen zulo hundi irikitzen balin bada, gero atzetik aurreako bideoi oso zaila da bikote honen kontra ez, gutxe egiten oso gutxitan ikusten duzun bikotea delako. Ezker Romara gaizto Mailik ongi etere du bertatik hanek ez Oianak, oraingoan hanek jaitsi, bi terditik atzera Leire oskozek, baina ez tabil eroso, punpairez lau terditik jaso hanek berriz ere aurrera dator, txokoan barrena luze Ezker Romara, lau terditik eraman ezkerrez. Mendiburuk, sotamanoa luze, Maili abiatuko dela abierazi dio Oiuz haneri. Erra, pilotaka da. Gaizto, baina hau ere ekarri. Hane Mendiburuk kolpea tira bai, baina ekartzerik ez azkenean. Baina zenbat lan egin behar den Barrokal Mendiburu bezalako bikote bat tantoa sartu nahi baldin da zaila. Bai, hoi da ez, azkenen ikusi dagoen beze ongi jarrita Mailik eskatu, hane bere tokira eta bideze pilotaka da jo behar izan duen Oianak ez. Tanto iteko ezkerparetan bikain abiadurakin sartutakoa. Baina azkenen hori dauke bikote honek ez, utxeik ez zindozo pilatu eta tanto eitea behartzen dizuela aldiro ez. Kantxaren zatirik handiena estal dezakete elkarrekin Mailik eta hanek, eta gainera hane atzean zein aurrean askotan ibil daiteke aurrelariari laguntzen, konturatzerako atzetik aurrera atzelari aurkaria, kasu honetan Oian Orbegozo erasora doanean edo joan daitekeenean ere hortxe baitago Mailiri laguntzeko gertu. Bai, hori dauke, azkenen oso bikote ona baginekin aurkezpenen ez, bikote favorito bat balin bazenan eta Mailina izango zela, azkenen dituen ezaugarrikin songi uztartzen dielako elkar. Baina, bueno, gorrik badue gaie ez, biek beraien egingo balue sustotxo bat emateko. Horregatik sartu ziren besteak beste, iaz egindako merituengatik eta baita bikote gisa eman lezaketen maila handiagatik txapelketaren azken aurreko fasean, finalerdietan, eta finala ere orain arte ikusitakoaren arabera bederen bikaina egiten ari dira, eta nabarmen dira aurretik, naiz eta egoera alda lezaketen horretarako gai baitira Oianak eta Leirek, eta orain pilota aldatzearekin batera ikusten ari gara, tantoaren norabidea ere erabat aldatu dela eta piloteoan gehiago dabiltzala Maili eta hane sakean zirenean, baino bestelako pilota baita, hau. Bai, denbo gehiago ematen du pilota da ez, baina, bueno, azkenen, nik uste gorriri behidenik azpitik ibiltzen dena hautatuko nukela ez, denbora ematen duen pilotakin eta Maili guendik eta hobeki jarrita harrapatzitio zolako ez, eta hok denboa balin badu pilotan jartzeko, bazai da tanto egitea.
zalantza barik. Orain arte ikusi dugu, Zurkaitz bi direla, defentsa sendoa erakusi dezaketela kantxan, eta halako pilotak haiei ere emango lieke, ematen die denbora, eta horrek eroso izango ditu kantxan, naiz eta aurkariek behartuko dituzten gogotik, tantoa eurena izan da dinatzera Leire Oskozek, bostetik eskuinez edarki jaso, eta kendu, Leirerik keinu hona alere lantzeko pilotariarena, keinu hona izan da alere lantzeko pilotariarena, gero Zabalera luze bideratu du pilota hoianak, Mailik jaso, eta horrengoan Zabalera barik, azker Romara luze. Pilotaka da ona berriz Oianana, ez? Eta ongi baztertu Oantxe, bi pilotaka da oso onak jotio aurrekoan berak lortu du tanto baino bai, eta horrek animatuko du pixkoat Oiana, ez? Alture gehiegi eman gabe frontiserdiko pilotaka da horrekin mine egiten da, eta bi pilotaka da oso on jota, bueno, pixkoat sartzea lortu du partidunez. Eta konfiantzari begira ere garrantzitsuak izan dira. Azken tanto eman dieten azken Oianaren bi pilotaka da hauek. Bai, alaxe ez, azkenen bere ikusteko beraiek hola jokatuta mine indezakeala, eta bueno, konfiantza emango di horrek Oianari. Besteak beste aurrekari bat ere badugu, partida gogorra egin lezaketelako aurrekari bat ere bada, Segoviako finalardia orduetetik gorako izan zen, eta orduan ere zuek estutu hartu zen dituzten, baina azkenerako eurek irabazituten lan handia eginda, alere. Ona! Eta hau ere bikaina izan da, ezker zehar motorea, inolako zalantza izpirik gabe, eta sortu. Bikaine ez, lehen osan du Oianak behartzula berak partidun sartzeko, baina hau Leirei honek sekuleko konfiantza emango dio ez, azkenen bikaina izan da gantxoa ez, hobek ez ditek egin, bai txapa alde hori eta bai zaleko arrastoa bikaine urtuta, oso ona Leirek guantxe sartu berri duen gantxoa. Eta jotzeko ibili duen moldea ere bikaina, zelako postura honean egin dion aurre gantxoari. Bai, bikaine. Hortan lan asko iten nahi da, Lauterdin berezik erabiltzen do gantxori ez, sakerrematen aitzen denen, eta oain atea zaion bezala ateatzen denen txalotzea besteik ez da gelditzen arerioantzat. Ezker Ormara gaizto, hanek punpaidez oso pare bat aurrera eginda jaso, atzera Leire Oskozek, eta gero berriz ere, han esartuko da jokoan, hiru terditik atzera. Hiru eta hiru laurren ingurura. Ertatik atzera Oianak, eta orain Maile sartuko da. Atzelariari lagundu nahian, atzera Leire Oskozek, bitik Lauterdira, eta aldatu da pixka bat. Partidaren norabidea behintzat, eta urdinen nagusitasuna ere ez da hainbestekoa. Azken tanto hauetan. Bueno, Maili igual ez, gelditu da pixko ator kanporago hanek lan gehixio dabilki azken tantotan. Eta, bueno, Mailik ere ikusiko ez, hori ikusitan ikuste launtzea goin bezala atako dela ez, eta pelotak bakar baketen aldatzen do jokun dinamika. Horrekin inondik inora ez dugu esan nahi haneren lana adierazgarria izaten ari eztenik, bera ari da, orain gehien arrotzen eta Oiana bera ari da, defentsa lanetara behartzen, gaina nagusitasuna Mailiren jokoan sartzeko aukerek baldintzatzen duten heinean ez da urdinena erabat partidaren hasierako tantoetan izan den bezala atzera berriz ere han hemendiburuk bosteterditik edarki jaso du eta baita sartzeko abaguneak kendu ere Oiana Ormegozok atzera hanek berak ezkerrez jaso Oianak Mailik jaitsi gaizto doa eta ez dinekarri Leirek azpitik joan da eta ezin dugu bazartu du ezker Romara. Zaten ginuna ez, azkenen lasaitasun hortan pilotaka da bakar batekin mini jendola ez, eta goain ikusi da ezker paretan bikain sartu do. Bueno, Leire jarrita zeon, ematen zuen ateratzeko modukoa zela, baino ez die beti pilota zaiek izaten die indarrakin etortzen dienak eta gerri ongi sartu beharrekoak eta ez die defentsan aitzeko erreixak izaten ez. Eta ostera ere urdinen aurreko pilota kantxera. Bai, bizixegoa da eta eroso zeuden pilota honekin ez. Mailik joko ekimen hori berak hartzen zulako, pilota asko moitzen zulako. Eta, bueno, tanto erreskan leno segidan inditue pilota honekin. Sake hueltan aukera egitez erantzun diolako Leirek sakeari Oianari laguntzearren, oraingoan ere txarrak endu dio lagunari, ezker Romara baztertu Leirek kantxaren herrialdetik pilota hori luze. Kantxaren herrialdetik txoko aldera Oianak, berriz ere tartean edo jarri, eta gero azpitik berriz ere aurrez egin bezala jeistera joan da Maili, eta kasu honetan txampa bera joan zaio.
Bai, gutxitan utxe egiten du Maikolako pilota bat, ez? Nik uste pixkoat jestea joan dela, hankata jokatzeko, eta hor ez dola eskun behar bezala sartu. 6 eta 9 eta orain ez dakit lehengoa edo beste bat atera duten, hor zalantza egin dute. Nik uste lehengo berarekin jarraitzea erabakiko zutela. Ez dakit, horre da, beraien takadatxo beste pilotakin induela, baina goengoan iruditzen zait, zuk esan duzun bezala, ez duela pilotaik aldatu. Une batez, elkar animatzen ikusi ditugu eta baita esan bezala zalantza eragiten, elkarri zalantza eragiten ere bai, honekin jarraituko dugu edo bestea hartuko eta azkenean pilota bera erabili dutela eta kexu da orain Leire hartutako erabakiagatik segururik tantoa segituan egin daiteko, eta berriz ere indarra erabili du Maili tantoa lortzeko. Bai, hor pixkoat gantxoa indarra hundi gabe zeon, bere buru esaldu do pixkoat. Eta aurreko pilotakadak olea zalantza ito launtzeko edo ez, eta sartu barra zeon ez, bestela hola oian entzat ikusi den bezala oso zaie gelditu da. 10 eta 6 markada joan, reskontara etorri da atxeden seteran emediburu eta berriz ere, gune batetik bestera berrekin godio jokoari Maili Barrokalden sakeak. Atera du Maili, luze. Jokari inguruan erain dio porta eta luze jarri du bosto terdi gartue. Atere Ezkerromari garrapatu gabe pilotak txosta joara zilarren, pilotari Maili berak txosta joara zilarren, Ezkerromara Oianak, eraman eta Leireri sartzeko aukera kendu. Orrunde gilutarditik Mailik atzeratu eta indarrandia eman gainera. Eta baztertu ere, Leirek Oianak eraman, Leire jogoz kanpo dute erabat orain arte, eta Oiana ari dira pilota bata bestearen segidan berari bidalita zamatzen, Zabalera orain Mailik, Leirek eraman, baina zulo handia utzi du Zabalean, baztertzearen ondorioz ezin izan du Mailik baliatu, berriz ere jaitsi Oianak, Mailik atzera, Leire dator atzelari manetan bostetetik eraman, eta harin aurrera etorri naiz eta aurre aldera arte pasatzerik ez duen izan, orain aukera garbia Lanzarraren zat agintzen hasteko, dejada ona, Mailik jaso eta azpitik jokaldia legina, baina ezin, kantorik amaitu, 7 eta 10, berriz ere defentsa lan sendoak eman die aurrena agintzeko aukera eta gero tantoa bukatzeko ere bai Leireri eta Oianari. Bai, hola jokatu barra daukea ez, bizixo, moituz, guain Oianak hankata jokatu dio, gero egie da, urdinek aukera euki duela buruz gain pasata mineiteko, baina bueno, oskoz ere presteon defentsa laneako, ongi bikote gorri eta gero dejada oso polite ez. Venga, esan dio Mailik Haneri aurkariak sakera etorri gaitzin eta ez dira, aurkarien gandik hain urruti tanto ez dira asko, aurrez tanto aldea dezente zabalago izan dute eta bere buruan sinetxi beharra dute, baina joko arinago hori kantxan agertu beharko lukete, erakutsi beharko lukete, horretarako gauza ere badirela. Bai, oso partidu txukun egiten nahi da, igual ez da agintzen nahi, egia da, eskubikin igual jartzen nahi dela, gehiagi eman gabe, baina bere lana oso txukun inez, eta atzen hain sendo da bilenen, zaila da ez, atzen tantoa lortzea, eta horre Leirek eta Oianak bizixio jokatu, aurren zuloak saiatu bilatzen, eta aldela minei. Ongi marko du dago gantxo bat, horrek ez du alatzere ez ustean harrapatu Barroka, latzera Mailik, gero txokora luze jarrita eta baztertu Oianak, baita Mailik ere, eta gero espero baino askoz ere gehiago sartu zaio ezkerparetan pilota hori Leireri eta horregatik ezin izan du eraman. Hor igual defentsan biguin xamarrotxe Leire ezkerrakin ez, egia da, beti diela pilota zailek, baina bera alde egiten zaioa, geixio altxadateken pilota eta defenditu ez. Eta garaitxarrekoa izan da, pixkoat sentsazioak aldatzen aizien, bikote gorri pixka partidun sartzen aizen, Oianan ikuste suelte xio, geixio eman ez pilotai. Baina Leirek guainik pixkoat aurrea konfiantza hori falta ez, pauso bat aurrea eman da sinisteko mine indezakela. Eta urdine bere lanen oso ongi ez, bikotea jarrita, hane lan zaie eta ona ongiten, eta Maili bere aukeran zain. Eta Ismael Oskozek ekarri ditu bere neskak berriz ere bigarren ez aukira. Bai, ez da momentu txarra ez, azkenen partidu erdialden dau. Ez da utzi behar ez are gehiagi aldeiken, arrisku eduki dezake ez, horre, tanto bizpairu, tanto geixio
minutu eta erdi lanerdietan. Azken tanto ez dira behar da oso gogorrak izan, baina partida orotar hartuta luze eta gogordoa. Partida luze eta gogordoa, azken tantoak ez dira behar bada horren erakusgarri garbiena izan, baina orotar hartuta partida gogorra doa. Eta nekagarriari izaten laurentzak. Bai, fisikoki gorra, azkenen biotakada asko da mantie, partidu egortzen nahi da. Eta, bueno, inorrek ez galdu nahi ez, orduan, bueno, arrislature gehiegi ez dira egiten oso neurtuta da bizkie pilota. Eta denak txapel hori duen burun gainen jarri nahi ez, eta horrekin azkenen beste tensio bat esaten da. Eta partida hasieran bezain lotuta ez dira ari, baina nabari da zerbait handia dagoela jokoan. Bai, azkenen San Ferminetako txapelketa berezia da. Oso txapel preziatu da, denak borroka bizena izan da hori lortzeko. Eta denak eukin nahi du gaur hori buru gainen ez, eta horrek tentsio iso zentukatzen. 11:07, eten aldetik bueltan berriz ere kantxan pilotakadak jotzen ikusi ditugu atzelari biak elkarrekin jolasean, txarangak bere pieza amaitu artean eta orain bai, Oianak Maili pilota pasatzearekin batera, une batetik bestera, egingo dio berriz ere jokoari, Bergararrak berak, bai esan du eta badator. Sake ateratzera, Maili azpi-azpitik eta gaizto ezker hormara. Golpea tira bai eta baita jaso ere Oianak. Berriz ere ezker hormara indarrantian, txosta egin dio pilota Oianari. Eta jasotzeko ezinezko gertatu zaio. Bai, saketik dabile sake antzeko aitenez, ezker paret hori txos bile joanez meritun eramando erraistori Oianak, baina bigarren pilotaka da berdinez, ia beste sake batzen. Eta txostori jota, tanto Mailin alde. Fronti dira, baina indarrandian eta txosta joarazita 12garrena lortu dute Maili Barrokaleketan, hemen diburuk eta bat berrizteren Maili sake ateratzera. Hau ere ezker hormara luze eta dilindan jarria ezker hormak utzitako erasorako zirriztu estu hartan eta 13garrena beretzat beste sake zital bat. Bai, hor gaina pixkoat nik uste hankak alde indiola Oian nahi ez, jarrita zeon, baina gero pixkat azkeneko mugimendu hortan pixkat hankak alde indiola eta guainik ez jaiegoa zen pilota hori gisa horta eramatea ez. 13:07, azkenen gopizandoak 3 pilotakadatan erabaki dituzte. Urdinek erabaki ditu Mailik, sake bueltako jokaldia ere Bergararrak berak lortu duelako aurrena eta sakea berak jo duelako artera kantoan ere eta aldetxo hartu diete berriz ere markagailuan konturatzerako. Bai, berriz esan duzuna ez, aldea politie markagailun, 22ko biden, berriz mineinez ez, han eta Maili bere haiena oso ongi inez, eta, bueno, moain zulo eraki horra izan ditekena iriki du ez, zazpitan doita biden, 14 eta zazpikoa oso arriskutsu bikote honen aurren. Ezker hormara, gaizto moztutakoa eta indarrandian berriz ere bere ohiko ezaugarriari etekin ateratzen ari zaio Maili. Bai, hoxe bere-berea dauke ez, indarrez ibiltzea pilota eta ongi jartzea horrez. Eta naiz eta leire gogotik saiatu denez, hor pelota hori eramaten, ozta-oztan gelditu da txapara alde indiolako. Eta ez dakit ez den hartzenari kolore urdinegia finala. Beste mugiarazitako pilota bat, sakeak berak eman dio horretarako aukera Mailiri eta gero zabalean luza jarrita. 15garrena lortu dute Mailik eta Anek eta badoazkie pixkanaka. Bai, bat ezen ikuste saketik miniten nahi dela ez zuzenen sakea noiz nahi sartu do, bueno, baten bat, baino gero lehenengo pilotakadan ez bigarrenan aurren gelditzen zaion hortan osongi moitzen nahi da ez, luze zabalea txokora moztu dejan bate ikusi diu, orduan, bueno, saketik hasten da mineiten eta hor gero, bueno, aukerako pilota aprobetxatzen Maili. Ertiko sakea Mailik, ongi jaso du Oianak, atzera eta ezker hormara, Ordegozok jaso, eta mendiburuk fronti sartian atzera, baita Ordegozok ere areago harrotuta, eta ezker hormara gehiago bilduta, era berean. Oianak luze, tertitik,
3 eta 3 laurdenera. Deuruk ekarri, eta Oianak atzeratu. Gehiago gain ematen ari zaio pilotari Orbegozo, eta Mendiburuera bat defentsa lanean, baina gizaurarik gabe sendo. Bai, oso ongi da pilotan, ez? Oso gutxi galduta, galdudon bakarrenetarikoa ustez Zabaleko deja daue izan dela ongi botatakoa. Hori da. Eta, bueno, utxeite batekin obikin bukatzea partidue. Azkenen meritukoa da, ez? Lan oso nahiten, hor pitzadura hundik ez da hor atzealde hortan. Eta gorrik zuloik bilatu ezinik, ez? Tarte baten euki due, bueno, mine itien hasi dien tarte bat. Piskoat asmatuz eta zalantza gehiago. Hoi berriz ez zuloik ez du ikusten, ez? Eta gero baztertutako pilota batekin berak lortu du eurentzako 16garrena. Bai, da, azkenen pazientzi hortan beraien alde erortzen da tantoa, ez? Ordu, bueno, nik uste guain aurkitik atatzen den Ismaelek gozenateko izango diola, ez? Beraien jokatu beharko duela, bizkoat arriesgatu, ez? Goitzu pelota bintzat, Leiren eskutik jokaldi bat itzen saiatu eta Oiana pilota iesten, ez? Azkenen ikusi daulako zuzen jokatuz, bikotunei aurreitea ia zinezkoa dela. Ismael bera izan da, Leireren aita, Oianak iradokirik. Azela begirenduta indion, alaba eta alabaren zutoten idea aukera ekarri dituena, eta eten aldiak eraginik baduen, garai kritikoan sartu baita partida gorri ez da. Bai, ez, azkenen nik uste arriesgatu beharra daukala. Masaita zazpitze gatzen, aleka zantoak lortzea oso zaila da. Maiitanen kontra ez, beraien kutxeitik ez duelako pilatzen, eta zun bitarte hortan baten bat pilatzen bazen beraien alde erortzen da, ez, eta arriesgatzeko garai egin zaioa, beste moduko batea bentzat saiatu jokatzen, eta ateatzen bada ongi, eta bestela bukari zurion du. Amasei eta zazpi markagailuan, Txarangak amaitu du piezta botore askoa, eta berriz ere, antxan lanerako gertu dira. Bikote finalista biak, Maili Barrokalena izango da ondoren gozakea, Oianak oraintxe pasa dio pilota, benga esan dio Leireri Oianak berak, eta aurkitik Garrasi Ismaelek berak ere egin die, bere pilotariei oraintxe dute egoera aldarazi beharra, eta oraintxe dute tanto sorta baten behar gorria. Berriz ere aurkariei gainera etordakizkien Leire Oskozek eta Oiana Orbegozok. Maili agintzen orain arte ez du ikusi, hanek baliatu ditu arrotzeko eta pilotari indar handia emateko izan dituen aukera, orain zabalean jokaldia, barruan izan da hau, Arroxa Marra, eta horrek eman dio aukera Leireri pilota hartara ailegatzeko. Ezkerrera gaizto bildu Orbegozok. Mendiburu jaso, Orbegozok jokaldia txokoan barrena luze, ezkerrez luze jarri. Barrokalek hau ere jaso. Oianak nahiz eta oso gaitza zirudien, beste jokaldi bat, erantzunik gabe geratuko dena, 17 eta 7, nahi eran jokatzen ari da Maili. Bere buruari aukerak sortu behar izan dizkio tanto honetan, baina bide hori zabaldu duenean, bukaeran arte ziztu bizian joan da. Eta jokaldi hau ere, dotorea izan da bene-benetan. Bai, nagusi kantxan, ez? Azkenen defenditu behar denen horreki defenditu. Hane berak lan handi egin atzetik, eta aukera daukenen erasoan bukatu, ez? Ez jeke gehi eskatu bikote urdine partidue bere aiten nahi da. Dakien bezala jokatzen bieke, eta hola jokatzen duenen arerio oso zaiek die, eta gorrik defentsan lanean mugatuta, ez? Eta defentsan lanen zaudenen oso zaila izaten da partiduk aurre ateatzea. Hori da, ez daiteke partidarik irabaz, defentsan bakarrik behintzat ez daiteke partidarik irabaz, defentsa eraso hori lotzen baldin bazaio izan litzake, hori egiten duenak aukeraren bat, baina defentsan bakarrik adituta eta jokoaren portzentajerik handiena defentsan oinarritzen duenarentzat ez da garaipenerako bide errazik behintzat eta Leirerentzat eta Oianarentzat ere bidea ez da erraz izango, pilota ez zaio bat ere ongi eskuan sartu orain Leireri eta kale handi xamarra egin du. 18 eta 5, 18 eta 7 eta badoaz aurrera Maili eta Ane eta lau tanto besterik ez zaizkie txapelerako falta. Bai, baina jokatu harra dauke, ez? Azkenen horre, txokoan nahizun utzi
utzita tanto iteko aukera, bueno, aldatzea zen pixko bat ez, guain arte Zabalea indito gantxoak, txokoan asmatu ezkeo, ez usten Maili Zabaleko bide hori hartuta zeukelako, baino, ez zaio esku behar bezala sartuta, 18. urdinentzat. Hori da, eta jokatzeko oraintxe du, inoiz hartu behar izatekotan arriskurik handienak edo handientsuenak hartzeko sasoia, pilota bi besterik ez ditu galdu, baina erasora ere ez baita, Frankotan pasa. Ez, azkenen aukera gutxikin dabile ez da erresa dituzon aukeratan asmatzea, partidu guztintzear defentsan bazabitzez, eta guain ikuste pixkoa bere indola bikote gorrik ez, urdinek bere aiteen, baina gorri pixkoa partidutik atera diela ez zuelako zulo hundik ikusten, pixkat ernegature bai, nik uste tarte hontan. Eta bueno, guain bin lana izanen da pixkoat elkarra animatu, botileroan lanare bai igual, beste geldialdi batekin partidu usteko, baina oso zaila da ez, 19 urdinek eta ez dioa partidui alde egiten utziko ez. Azkeneten egiteko aukera oraindik ere balukete, baina partida denbora aurrera doan enean joaten ari zaie pixkanaka eta ez da ikusten aldatzeko aukera askorik izan lezakeenik partidak, bestela jokatzen hasi beharko lukete Leirek eta Oianak, eta batez ere Leireren gandago, partida hasi aurretik ere horixe eman dugu aditzera, Leire izan zitekeela eta izango zela partidaren ardatza, eta sartzeko aukerarik espaldin badatorkio nekez aldaliteke partidaren gidoia. Bai, da ez, guain dauken bezala agintzea pasabarra dauke ez, guain oso pilotaka dauna izan da, eta hortxe ez. Berak hartu barra dauke aldela aginte makilloi, bestela oso zaie delako ez. Pasatakoari jarraitu dio honek, baina eramaterik ez du izan, 8 eta 19, 11 beharko lituzkete. Aurkariek dituztenetara iristeko bederen, pilota aldatu dute, eta elkarri esaten ari zaizkienekin eta egiten dituzten gorpuzkeinuekin, bistakoa da ez dutela bururik makurtuko. Ez, behintzat beraiena ematen alegin du ez, azkenen honea etortzen zanen, final bat da, giro politia dago, San Fermin torneoko finala da, eta bueno, norberak berea emana izaten du ez, eta hori erakusteko aukera dozo, 22 arerioak inarte. Atzera Leire oskozek, baita Aiek berak ere, Anek berak ere, baztertu gainera ezker hormara, Maili sartuko horrengoa jokoan, ongi jaitsi du, bertan da Oiana pilota nahita zabaleratu, ara iritsi da Maili eta Ipar eta Dotorea egin du, gurpil handiegirik ez dio eman, baina zabaleratzearekin asko izan zaio. Ipar eta bikaina hau ere. Ba, eta desberdin edare markagaiun alde handi donen gehiago atrebitzen zaez, zolako jokaldik itea badakizu, bueno, ateratzen ez badare margen hori badaola markagaiun ez, azkenen utxeite pare bat pilatzeko margen hori badago bikote urdinek eta aldirez konfiantzakin botata guain bezala gaina tanto ikusgarri emaien eskutik. 28, tanto bi egin eta garaipena eta txapelak eurenak lituzkete Mailik eta Anek, badator sakera Maili, luze eta geizko ezker romara, seitik jaso. Egan orde gozok, uste baino lehenago koltea iratuta gainera. Parekiko aurreratuaz, atzera Oienak, atzera Anek berak ere, eta gero Zabalera Oianak nahitari da hori egiten, Maili bere tokitik aterarazi eta hala Leireri erasorako aukerak sortzeko, hau gehiagitxo kateatu zaio, guztak pilota eskuan kateatu zaiola eta horregatik joan zaiola kanpora. Bai, ez da, bere une izaten nahi ez, azkenen konfiantza gutxiki nahi da, egea Lauterdin erakustaldi emantzula, nahi eran ibilizula pilota, hortan konfiantzakin dabile, bere toki hartuta ia Lauterdin, baina gaurkoan nik uste nagusi izan dela bikote urdin eta horrei erantzun ezinik ibili dela bikote gorri ez, Leire bera igualak aso gehiago. Hautxe izan da, zalen txalo artean etorrik Mailik atera duen azken sakea. Sake bueltan partida alik eta modurik Dotorenean amaitu nahiko luke. Ez du alakorik egiteko aukerarik izan atzera Anek. Ongi jaso Oianak. Eta gero berriz ere Zabalera, Mailik aire ez eraman Leirek, baina eraman besterik ez.
zera Maili Barrokalek, ezker gomara ez da askorik etorri, eta gero Oianak eramaterik ez, amaitu da A2 pilotaren San Fermin torneoaren binakako finala, 22-8 partida bihaski txapela lortzeko, baina partida bikain bi, Anek eta Maili Barrokalek. Bai, alaxe da ez, azkenen, bueno, Mailik berak bigarren txapela errezkan daukela uterdinez, egia da, bueno, negusten Maitekin jokatzuzula, eta urten Anekin ez, eta bietan bibikote haundi dire ez, Oginekin jokatzuzula Mailik berak ja asko jokatzuzo, eta artelari Mailik gona bale bauke gehiago ez, eta bueno, baginekin pareja hoi izango zela favorito nagusi, eta bueno, bai atzoko semifinalen, bai gaurko finalen erakutsi du ezkertik ez, oso bikote ona, bi pilotari handi, eta gaur nik uste gorrik bueno, geixin zezakeala ez, beraiena ongi inezkeo, baino ez duela gehiagi asmatu nola jokatu ez, bat gehiago behartzen du beti bikote urdinek jotzea, pelmadie horre lan asko itea behartzen zaitue, eta joku hortan sartzen zanen, zaila da ez aurretik. Eta partidak atzokoaren tankera izan du. Bai, hasieran igual txibil ginen ez, hasieran nahiko igual berdin txibil ginen, ezin beraien jokoa erantzun, baina bigarren zatin egia da eskitu ginen zela pixkat ezberdin jokatu, eta gaur gorriri gertatu zaioan bezala gure orte izan ginen irazi, baina bueno, merezita txapela Anek eta Maintzatze, Anek, bueno, lan haundi egiten damaki eta merezita ere bai gaurko txapela. Anna Norzauregi itziarekin era azkara zarrabako ditzagun. Partidak zenbakiak, legireak oso ditu gero batzean eta bana airez eta bezaraz, eta hiru pilota galdu baina goroa artesan dituzu kantxan, Oianak bakarra egin batzean eta asko behar dute, eta Maili da daukotean zalantzari gabe, gehien egin duena. Rakez bi, dejadaz beste, dejadaz tatzen beste dituzte, boztuta hiru, luzte jarrita bost, eta bana baztertuta zabalean, eta bibaretaz, eta bakarra besterik azten du, horrek zelatzen du partidan zehar Mailik izan duen setodozuna, eta egin duen lanaren erakusle ere badira, berak izitako batzu bikain horiek, eta Anek izan egin duatzean, eta pilota bakarra galdu du, Mailik galdu duen legez, eta txapelketa bikaina eurentzat, zoriontzea besterik zaitu geratzen, eta A2 pilotako lagunek, antolatzaileek pertsonu dute sari banaketarako podiuma eta sariek atontzen duten mahai hori eta berehala txarangak bere lana amaitu bezain pronto egingo diogu sari banaketa ekitaldia. Arratsaldeon berriz ere Iruñeko Labrit pilotalekura bertaratu zareten pilotazale guztioi, amaitu da ikusi dugunez A2 pilotaren binakako San Fermin lehiaketaren finala, eta gatozen saribanak eta ekitaldiari hasiera ematera. Horretarako mesedez, urrera daitezela kantxara saribanatzaileak. Batetik Nafarroako gobernuaren izenean Itxaso Soto, bestetik Iruñeko udalaren izenean Maider Beloki, eta Maite Ruiz de Larramendi Mugik A2 pilotaren izenean, eta Rafa Gorria Iruñeko peinen ordezkari legez. Datozela beraz, laurok kantxara. Eta berriz ere aipatuko dugu, sari banatzaileetako bat, Maider Beloki falta zaigu. Hemen izan dugu, ikusi dugu, beraz, hemendik balebil, mesedez, Iruñeko udalaren ordezkari gisa, azken sari banatzailea, Maider Beloki ere, etor dadila, favorez, kantxara. Hemen txeda. Maite bere ere telefonoa eskutan hartu da
berari deika izan dugu, baina badator Maider Beloki azken sari banatzaile ere, txalo bero bat mesedez, sari banatzaile guztiei, eta orain bai, guztiak kantxan ditugula, has gaitezen sari banaketa egitaldiarekin. Horretarako datozela lehen da bizi podiumaren bigarren koskara, Binekako adospilotaren San Fermin lehiak eta irabazterik izan ez duten, baina txapelketa guztian zehar maila bikaina eman duten azpitxapeldunak Arditzagun txalo bero batez, Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo. Badatoz podiumera Oskoz eta Orbegozo. Hortxe igo dira biak alabiak podiumera, eta orain batetik Garaikurrak Rafa Gorriak banatuko dizkie, eta bestetik loteak aurrena Maiderrek eta Itxasok banatu dizkiete, eta segidan Garaikurrak Rafari eman dizkio Maitek, eta berak banatuko dizkie azpitxapeldunei txalo bero bat mesedez, Leire eta Oianarentzat. Eta orain bai, Binekako adospilotaren San Fermin lehiak eta irabazi dutenak datozela atzo ekin zioten txapelketako bideari, baina partida eder bi eginda jantziko dute berehala txapela. Txapelduna datozela beraz, kantxara 22 eta 8 irabazita, Arditzagun txalo batez, Maili Barrokal eta Ane Mendiburu. Iaz finalean izan genituen bi pilotari hauek, eta horrek eman zien atzo finalerdietatik bideari ekiteko aukera, eta bideari laburretik, biderik laburrenetik txapelketari ekin badiote ere, Garaikurrik prestiatuena soinean dutela amaituko dute. Mailik eta Anek txapelketa bikaina egin dute, nola atzo lesakan finalerdian, ala gaur finalean Iruñeko Labriten. Aurrena Garaikurrak loteak banatu dizkiete, eta orain Garaikurren txanda dugu, lehen da bizi kuadroak Rafak emango dizkie, Iruñeko udalaren azapidun kuadro horiek. Segidan beste lote bana hartzea dagokie, adospilotaren babesletariko baten, Reino Gurmeten loteak dira, hain xuxen ere Maiderrek eta Itxasok banatu dizkietenak, eta azkenengo bi Garaikurrak falta dituzte. Plaka bera, Garaikurra batetik eta txapela bestetik. Lehen da bizi eskutan Garaikurra, eta ondotik buruan txapel prestiatu hori. Anek eta Mailik, hauxe izan da beraz gaurko Uztailaren 10 eguerdiko jaialdi honek eman duen guztia, eta baita eraberean adospilotaren San Fermin lehiaketek eman dutena ere. Igandean hemen izan ginen lautardiko lehiaketaren finalarekin, ura Leire Oskozak irabazi zuen, Binekako lehiaketaren txapelak Maili Barrokalek eta Ane Mendiburuk irabazi dituzte, eta orain txapeldunen, azpitxapeldunen eta sari banatzaileen argazki honekin emango diogu amaiera gaurkoari, baina aurrez bada beste aipatu beharreko kontu bat ere. Eskerrak hasteko guztioi, batetik Iruñeko udalari, adospilotaren babeslei, eta hemen eguerdia girotzen izan dugun Goxo Txarangari ere, eta baita pilotazale zuoi ona bertaratzeagatik. Eta azken oharra ere emango dugu, adospilotaren udara hasi besterik ez da egin, ondoren udara Kaixabank lehiak eta udarako lehiak eta datorkigu, eta horri ostegunean Uztarrozen erronkari barren emango zaio hasiera, beraz, plazer baduzue pilotazaleok, pilotalekuetan izango dugu elkarren berri. Goza dezazue San Ferminez, eta plazer baduzue pilotalekuetan ikusiko dugu elkar. Urren arte, eta ondo izan bertara etorri zareten guztioi. Nahi duzuen arte.
Hortxe duzue pantailan txapelketan parte hartu duten pilotari gehientsuenen argazkia. Maite Ruiz de Larramendi Mujika ere batu zaie. Hortxe dira besteak beste Ados pilotaren beste ordezkari batzuk ere. Olatz Ruiz de Larramendi, Jera Agirre Iturriaga, oraintsu arte hemen geure ondoan komentario lanetan lagun izan duguna Eneritz Arrieta, eta lehen partidan aritu diren aurrez eguerdiko lehendabiziko partida hasi aurretik neskatxikien neurketetan aritu diren promozio mailako pilotariak Lilia Ernaga eta Iraide Iriarte ere, eta badatoz lehen partidan aritu diren 3 pilotari, banaka Amaia Arrastia, Naroa Agirre eta Natalia Aranburu jarri dira gainerako pilotariekin batera, eta argazki hori izango da gaurko goizeguerdi parteko lanari amaiera emango diona. Goxo Txarangak bien bitartean hartu du musikaren ardura, eta beraiek ari dira oraindik bertan geratu diren zale apurrak girotzen, pixkanaka zaleek ere hartu dutelako Labritz pilotalekuaren barne aldetik kanpo alderantzko bidea, eta honek etxe emango diogu amaiera gaur eguerdiko lanari. Esan bezala, motorailuetatik esan bezala, Ados pilotaren ondorengo hitzordua udarako bigarren lehiaketa izango da, udara CaixaBank izenekoa. Ostegun arratsaldean Uztarrozen hasi eta urriaren 3an hementxe bertan Iruñeko Labriten amaituko dena. Plazarra duzue, ostegunean izango dugu berriz ere Uztarrizerik, elkarren berri pilotazaleok, plazarra duzue, ordura arte, arratsalde hon eta ondo izan Iruñetik, nahi duzuen arte.